them girls loose, loose. You don't get the world loose, loose. You don't get money, oof, oof. But I do, I do. I bet y'all having a good time out there. Elako gaia da aitonetxean diskoteka bat eginda eta bertan daude DJak, motoristak, zaintzaileak, bisitariak eta tabernariak. Gu hementxe gaudela, geroz aukerago, Aitona Amon artean ritmorik ez dago, garaia aldatu da, cada sekzio, guri eskatu